Eta orduko tailerretako baldintzak zelangoak ziren? Zenbete ordu itzen zenduen behar, zelau baldintzatan? Bueno, claro, ordu bizkazera eukien dugu hemen Madrian ize, jente asko jutezan Pedro Joren abezka egin da. Danak ama bizitan urten barik, eite zan biherrak goizin, sortzik erriztatik ordu batak arte. Gero, bigarren txandan bezkaik jafutiko kanpoko gentiek. Bai. Goiziko sortzik erretatik, ordu batak arte. Eta galtzaldien, ordu bikerreztatik ez da, zeirek ero, zeikerrezek ero. Ordu erantzizien bat erbeti, bierzetezen duen ezerak jaizek eta rekuperetako. Bai. Eta gero, sobretazin orduek zelan paretazituen hori, Batek daki, ez da? Batek daki hori zela izetetzen. Eta zapatuten bere behar itzen zen? Bai. Eta oporrak eta kasureko? Zure lehenengo oporrak zelan? Nire lehenengo oporrak esango zut, hartu nituen, hortxe, hermano lejarreta hortxe, 10.000. 10.000eko oporrak zin, bape bezu baina baten lehenengo sartu gundu zenien, 10.000. Eta gero apurke joan ziren horrek luzetuten, ez da? Gero 15 egun, 20 egun, eta gero hilabetera. Lehenengo hartu gundu zen oporrak zin, 10.000.